distanta heitir yggdrasil Árbarð marísin hvíta ári Þaðan koma dökkva fer síðala fallast Y palaguno con Geterri las Tochaple Canela ni las Tochaple Nice Rengon eta Bataila bera Berezi bat dakarkizuet Barak, barren bidean ikusi gutxo nolako funtzionamendua duten Eta egin du armada bat barak barreko gotorlekuan oinarrituta eta horretarako jarri ditugu unitate bas larga zirautuko posizioan esan beharra dago barak barren naiz eta atornadoreak asko gustatu arkabuz baiesteroak ere badituztela eta barreko ejerzitoa zaila dela menderatzea eta horretaz aparte jarri ditugu bi kainoi eta kainoi organo bat gure generalarekin eta heroiekin eta gure helburu izango deme posizioa mantentzea eta bizkanaka beste unitateak desgastatzen joatea eta batez ere arma handia Cover your axes in Groby blood! Itxarona eta cinematografiko batean eta kainoiak ziren tiro egiten bi unitate hauek jartzen baina gelditzeko eta ere bai berantago beharko ditugula elitezko Bye.
zuek Jongo berriz ere aurrera zuek doaztela hortik eta zuek aurrera Potzak dira txartu zuten zuen egiten eta Yes! Dwarves! Ready access! Hold those dwarven lights! Cannon! Vengeance! For the High King! Cannon! We demand blood! Eta iraz joan gora garen apur bat emaitzak eta ikusten utzigatik irabezen dugu lagunak baina guretzat garrantzitsua izan da garaia Hiltzaileak bere lana oso ondo egin dute hemen Romperriorrak bere lana bikain bete egin dute gure jauna ez du inole egin baina presentzia izatea izan da oso garrantzitsua gure posizioari eusteko eta garrantzitsua izan da bidalitugunean Ipotz hiltzaileak bere kaudilloaren kontra ia unitate asko hil egin ditugu, unitate garrantzitsuak, bi erraldoiak guztiz hil egin ditugu, euren generala eta bar. Eta bueno lagunok, hau izan da dena aurrengora arte, agur.